Hausnarketa? Hausnarketa da hurrengo partidua irabazi behar dugula. Hori da lehenengo hausnarketa eta hortatik aparte badaude hausnarketa askoz gehiago. Azkeneko bi partiduak ez ditugula batera ondo egin eta hori guretzat oso txarra dela eta horri buelta eman behar diogula lehen bailen, hurrengo partidua irabaziaz eta hori da oraintxe bertan buruan daukaguna. Atzera ja begiratu dezakegu, baina gauza gutxi egin ditzazkegu eta aurrera begiratu behar da lehen bailen. Egia da galdera asko egiten ditugula zergatik gertatzen diren gauzak eta askotan erantzun gutxi aurkitzen ditugu. Futbolean normalean galdera asko eta erantzunak zailak izaten dira aurkitzen, badaude erantzun asko eta guk erantzun beharreko gauza asko ere bai eta barruan hitz egin beharreko gauza asko eta argi dagoena da gauzak ez ditugula batera ondo egin eta aldatu behar ditugula. Zuk esan duzun bezala oso ondo hasi ginen partiduan eta badirudi bapatean dena beruntz juntzela eta zergaitia nire egia esan gustatuko lidake esplikatu ona etorri eta esplikatzea, baina azkenean hitza dira eta hitzak airean gelditzen dira, egin behar dena da zelaian erakutsi. Argi dago, azkeneko partidua da lehenengo bueltakoa eta bai edo bai irabazi behar dugu, etxean dugu, San Mamesen, ez daukagu beste zereginik eta zereginik esanet ez dago beste egin beharrik, bakarrikan irabazteak balio du.